dago, eta zendizu horrema, eta hori ere, hori ikustu. Itxaso eta lurrezio zeianek ez Baltzorraren beza izango da Egin lagun bidean Sandokunen binez abenduri Zeru goian Bueno, arratsaldeon, hirugarren edizioa, auzotako desafioen hirugarren edizioa hasiko dugu. Joan den urteko txapeldunak ikusiko du berriz irauzten duten. Eta lehenbizi hasiko da taldeen aurkezpenekin. Orduan talde, azken urtetan gerra hundi eman duna, Iguzkialdea, txaloa! Bigarren taldea, haure taldea hitz ona, beti aintzinen ibil direnak. Goienburu, txaloa! Talde gaztia urte. Hirugarren taldea, Aientxa, txaloa! Oi bola! Guazen lakno, baina zedean, Draikuiaren bola dira bagira. Horen badakit, Laugarren taldea, guain arte ez dute sobera destakatu, aurten taldea indartu dute. Txalo bat, Osin eta Larreta!
Urrengo taldea, hau mendialdetik heldu dire, Azkilerria, txaloa! Urrengo taldea, Bordalarria, txaloa! Zazpigarren taldea, indarra hondiko taldea, sokatiran urtero destakatzen dute, Goiko eta Beko Karreka, txaloa! Eta azkeko taldea, dudik gabe, oain arteko hobendak, aurten ere hortxe bilko dugu seguro. Txalo bero bat, Beko Mesure! Bueno, orduan, zazpi joko jentxu dentara, lehenbiziko jokoan, talde bakotxatik bi persona torre behar duzue, eta bi personari hankak lotuko dizkiogu, eta frontoiari buelta bat eman marko dute. Lehenbiziko aiezetenak 8 puntu izan dintxu, eta azkenak bat. Etorri favorez. Enborran eskintikan amorozu buelta, ¿vale? Presta dute? Ba, bi, eta hiru, tama! Hori izan zen garania, bitartin gamarrago urreko jokoak eskatzen. Etorri favorez, talde bakotxatikan bat. Urreko jokoa, global lotuko da gerrien, eta bertzen aldeko hori globo lertzen saiatu behar da. Azkenak editzen dena globo lertu gabe, arek iraziko dugu. Eta globo lertzen hemen barretan edo da. Soka honen barretan.
seinale ematen, bertzirik globo nehartzen saiatu behar da, soka honetatik aterik gabe, bale? Ba, gehiena aguantatzen duena, arek irauzko du. Gu bakotxak denbora bertuko dugu, naketeko norrak egontu dugu gehiena, bale? Presa bate? Ba, bi, nahi! Berriz hasiko da jokua. Ba, bi, hiru!
Sokatire izanen da. Orduan, lehenbiziko taldeak galtzemanak 2 puntu izan ditu. Bigarren galtzemanak 4, finalistak 6 eta irabazleak 8. Orduan, urbildu favorez, Goienburu eta Euskaldia. Lehenbiziko tiraldia, Goienburu eta Euskaldia. 8 pertsona behar duzuen. 2 haur, 2 gizon eta 2 emakume gutxindik. Goienburu eta Euskaldia. Tiratu sokatek favorez. Kuadroa muitu horreta eta tirate bakarra. Bueno, presta dute? Pres? Ba, 2, 3. Beko pisu eta Bordalarria. Beko pisu eta Bordalarria horretu. Bigarren zaldia, beko pisu, eta Bordalarria zaten da. Bueno, presta dute? Venga, ba, 2, 3. Urbildu favorez, urrego, aientxa, eta goiko eta beko karrika.
Azken orduko taktika aldaketa. Aientxa, venga, press. Ba, bita, hiru. Hapa! Aientxantzako 2 punto. Eta baina urbilde favorez, Osin eta Larreta Azkilarri. Presto dute. Bat, bi, hiru! Hapa! Eta hori Azkilarri gara. Txano bat Azkilarri gara. Osin eta Larretantzako 2 punto. Bueno, orduko orain semifinala jokatuko dugu. Lehenbiziko beko pisu eta goiko eta beko berrekariko dira. Beko pisu eta goiko eta beko berrekariko. Bueno, presto dute, bila gupes. Venga, ba, bi, hiru, hapa! Euskaldea Azkilarri. Bueno, presta de ter. Va, bien, caído, toma.
Zazpila berantzako puntu. Eta hori finale datuko dugu. Eguzkialdia eta goiko eta barreko garrikanekin. Bi tiraldi irabaztera izan da finala, Finala bi tiraldi irabaztera. Finala segida, Hoy finala bi tiraldi irabaztera. Presta atención. Zortzi dut ezbaritu eta galtzetak 6. Presta atención. Va, ello, va! Eguzkialdia lehenbiziko, venga. Kolore bakotxetik bat hartu duzu. Bueno, lehenbiziko galdera. Isiltasun eskatuko du favorez, Non aurkitzen dira etxe bateko hegatxak? Bai, teilatu azpia. Hori da, txalo! Noiz ez da hil behar zerrilla. Noiz ez da hil behar zerrilla. Bueno, lero hilberri, hilgora do hilberri nez. Inauz da honen ez da hil behar.
irte fuera. Bueno, azken galdera. Zein auzotan dago Pilota Soro mendi bizkarra? Ze auzotan? Eskilarrea. Hori da, txalo bat, 2 punto, Euskal Herriko. Urbildu favorez, Portalarri. Portalarri 2 punto. A ber, demiziko batera. Eguzkialdeko zein baserritan zegoen ostatua 50. hamarkadan. Izkerrik gorda. Hori da, 2 punto. Bigarren galdera, nola zuen izena gaztain morkotxak biltzeko erabiltzen zen tresna? Matxalba. Hori da, 2 punto. Hirugarrena, nor zen Arantzako txistu egilerik zaharrena? Larralde. Juan Miguel Biurrarena. Bueno, 2 punto, txalo, erretena. Urbildu favorez, Aientxakoa. Aientxakoa. Lehenbiziko galdera. Arantzako, ezin da ikusi patxe, ezin da ikusi. Arantzako zein etxetan zegoen autobusa? Txerri. Hori da, txalo bat. Bueno, favorez. Badakiko parte hartu nahi zuen, jau publikotik isilik favorez, bale? Bigarrena. Non prentsatzen dira sagar lehertuak? Tolaren. Hori da, bertzen dut. Eta azkena. Zein baserritan dago sagardirik handiena? Jurtzainen. Hori da, 6 punto, Aientxa. Urbildu favorez, Azkilarri. Lehenbiziko galdera. Aientxako lehendabiziko eskola, zein baserritan zegoen? Gainkordan. Errontkordan. Bigarrena. Nola du izena agoztegien suari indarra emateko erabiltzen den tresnak? Aspua. Hori da, 2 punto. Azkena, Arantzako meategitik zein materiala edo minerala ateratzen zuten? Etzen meaterik.
Bai, bazen, harrikatzen atetzen zuten. Bueno, 2 puntu azken erabiltzeko. Txalo. Urbildu Flores, Osina eta Larrakako ordezkariak. Lehenbiziko galdera. Zein auzotan dago Dominborda baserria? Iuzkia. Azkielarrean. Alkatea eskolara behar dugu, Bigarren aldera. Garai baten, igandetan jendeak txistua erabiltzen zuen divertitzeko. Ondoren, ohitura aldatu eta trikitisa erabiltzen hasi ziren. Zein izan zen herri honetako lehenbiziko trikitilaria? Inarburu. Hore da, 2 puntu. Hori Gregoriok ez bazuen asmatzen? Azken galdera. Gurpilik gabeko gurdia da. Baserriko lanetan errestaka eta garraiorako erabiltzen dena. Zer da? Lera. Hori da! Lautoko! Txalo! Gurpiko Flores, goiko doiko garrikoko ordezkoa. Lehenbiziko galdera. Zein auzotan daude Iruiturrita, Mirun Iturria eta Elordiko Iturria. Ze auzotan? Iruiturrita, Mirun Iturria eta Elordiko Iturria. Aientza. Azken larrien da. Artoa berestin, ze 2 elementu gelditzen zaizkigu. Artoa berestin, ze 2 elementu gelditzen zaizkigu. Artu eta txokorra. Azkeneko galdera. Zer ekoizten zen 19. mendean Arantzako mendietan egurra erabiliz? Ikatza. Hori da, 2 puntu. Beko presutako ezkara Flores.
No, hemen badu bertza alkate bat, A ber, nola da. Nola deitzen zaio, behiek eta ardiek istegi barrenean duten jateko tokiari. Bela. Hori da, kapela. Ze etxetan dago ekaitza elkartea. Errutinia? Hori da, bai, erraunta. Ezin dugu gozatzen, bai. Bi punto. Hori da, azkena. Non egoten zen lehen Arantzako zapategia. Urdimetea? Hori da, 6 punto. Eko pesu berezen zentu, Urbildu favorez, goien azkeneko taldea. Bueno, azken taldea. Lehenbiziko aldera. Arantzako ipar ekialdean zein baserri auzo dago. Eguzkialdia. Bordalarria. Bigarna. Nola egon behar du behiak zezenak estali ahal izateko. Etzinta. Hori da, Susana. Bi punto. Azken galdera. Non zegoen Arantzako irratia. Molini. Apresan ditxe. Txalo, bi punto. Goien burutzen. Bueno, urrengo proba toka araztara esaten da, pilotekin txapa jotzera. Hortxe doi jotzo, pilota joi berda, Horten txapelketa dene fuerte joi jotzo. Bortzo aukera. Nahi dut proba, lehenbizten proba. Hau proba da, Venga, sí, hostia. Bate gutx. Biti gutx. Iruti gutx. Lauti gutx. 0 punto. Euskaren txaro. Urrengoa, Bordalarria. Urbildu favorez. Urbildu favorez,
Oinentzako ordezkaria. Hortxe dugu, nahi dut. Bati gutx. Eta Txokorra, Bilu eta Zarera sartu berko du. Hortako bere taldeko batek ezkerrera eskuina intzinera nondik joan erranen dio. Orduan favorez, isilik egon, ongi aditzeko. Etorri Eguzkialdeko lehenbiziko.
Lehenbiziko partaidea Mikel Oteiza. Bueno, orduan, abitu entzinen, 3 buelta man barkotxo Mikelek, vale? Markelek 3 buelta man dizko Mikeleri. Borjak, venga. Gero, Markelek erranden dio Mikeleri, nondikan joan behar duen txokorro hori biltzeko. Gu bitartin denbora hartuko dugu, No. Isili favorez, Ongi aditzeko. Pres? Ba, 2 eta 3. Itzinera, segi, ezkerrera pixkot, bertze pauso bat ezkerrera, guain, gelitu, aitzinera guain, ez, eskuinera, gorputza eskuinera, pasak vuelta pixkot, geixigo, hor, baina itzinera, ezkerrera pixkot, joatu nita, ostia, eskuinera, aitzinera, ezker, hor txedo kantan, mazak vuelta, vale, segi itzinera, torri, baina, boliki, itzinera bai, torri itzinera, hemen, itzinera, eskuin, sartu. Hortxe, minuto bat eta 10 segundo. Urbildu guain, Bordalarreko favorez. Bueno, prest, 3 buelta man eta abitu, Prest eire? Bat, 2 eta 3. Ezker, aurrera, tira, venga, segi, eskubi, tira hor, venga, segi. Ezker, lurrea, hortxe, venga, pila hor. Ezker, hortxe. Nio! Venga, torri, ire eskubi, torri. Ezker, aurrea, tira, eskubi, venga, berta mil, ezker, hortxe. Berroita 6 segundo. Ederki. Urbildu favorez, Aientxtarra, Aientxakoa.
Bueno, pres, gexat. Bat, bi, eta hiru. Vale, gizan, a ver, eskuinera. Hola, xuxen txigo, eskuinera, segi guen xuxen, hola, segi lasai, hola, eskuin xamar, eskuintxio, segi, aurrera, eskuintxio, eskuinera, gizan, gelditu, eskuinera, pixkot, eskuintxio, giratu eskuinera, hor, eskuinera, segi eskuinera, eskuintxigo, eskuinera. Nuna txokorra. Hor, eskuintxigo pixkot, hor, segi eskuinera hor xuxen. Ezker, hola, segi. Nuna txokorra. Joder! A ver, gesan. Joder. Torri eskuinera, eman buelta nere aldera. Vale, eta pauso bat aintzinera, eta txokorra hortxe duzu. Ezker txigo, hor, segi hor ondun, eskuin, hortxe ondun, hortxe. Torri aintzinera, torri, ongi, ezker txigo, hemen, bai, hemen, egon, geldi, eskuin, hortxe. Haitz honi, minuto eta 42 segundo. Hurrengo azkilerrekoa. Venga, pres. Ba, bi, eta hiru. Ezkerrera, hor zuzen. Segi lasterka, eskuingo. Hor, segi lasterka, ezkertara, hor zuzen. Venga, aintzinera. Gehiago. Eskuin, eta bekintzu. Hor. Venga, torri zuzen. Gehiago. Ezkertara guain, eskuin, atzera. Bertzalera. Ezkerrera, saioa. Ezkerrera, gehiago, aintzinera. Hor. Berroita lau segundo. Hurrengoa, osin eta larretakoa. Etorri honat. Enea. Pres. Bat, bi, eta hiru. Segi zuzen, ezker txigo. Zuzen, lasterka, segi, ezkerrera, hortxe, zurekin beli, nenea, man vuelta, hor, makurtu, eta antzinera, hor, ezker, eskuin txigo, enea, belaunan ondun, hortxe, torri lasterkan ere gana, eskuingo. Hogeita hamazazpi segundo. Oin arteko ekina. Hurrengoa, goiko eta beko karrikekoa. Urbildu favorez. Hemen txudu Juri. Bueno, pres.
Prest. Bat, bi, eta hiru. A ver. Giratu eskuinera. Hola, intzinera. Segi intzinera. Guain ezkerrera. Ezkertera, pixkot. Guain intzinera. Egin ezkertera. Ezkerrera gehiago. Eta guain intzinera. Pixkot. Ja. Bueno, gehiago, pixkot. Guain eskuinera. Pausa eta intzinera eta hortzu lurrin. Ezkertara, zura intzini, lurrin. Hankan ondun dukitezu. Luri eskuintara. Aintzini, gibelera guain. Gibelera, eskuinen zura hankan ondun. Zura intzinera. Aintziniera. Ezkertara. Intzinera, toz. Intzinera. Gehiago, pixkot. Intzinera. Ezkertara. Minuto eta 13 segundo. Oain torri, beko pisutako, favorez. Prest. Bat, bi, eta hiru. Vale, más vuelta. Segi antzinera, Segi la ezkerka. Ezkerrera. Antzinera, segi la ezkerka. Segi. Eskuinera, bajatu. Eskuinera. Eskuingo. Ezkergo. Segi, antzinera. Hortxe. Antzinera. Bajatu. Vuelta, más vuelta. Hor, segi la ezkerka. La ezkerka. Ezkerrera. Hor, bota. Aitzoke, txaloa. Minuto bat eta 9 segundo. Eta baina azkenekoa, goien burukoa. Prest, Maialen. Bat, bi, eta hiru. Espérate, ezkertara. Hor, segi intzinera. Segi. Hale, guain, torri pizkot eskuinera. Eskola, segi. Segi, eskuinera. Gehi pizko behizio. Vale, horra, intzinera. Intzintxio. Segi hola katuko dugu intzinera. Hore, gibeli. Baina, eskuiko hankan, gibeli. Hortxe. Eskuiko, horra intzinera. Torri, hola, ongi. Torri, hola. Torri. Kapari panitzuz eskia. Berroita 5 segundo.
Zertxu favorez partaidik. Azkeneko joko inen dugu. Joko hau berria da. Auzo bakotxak bertso bat bota beharko du. Guk auzo bakotxari emanen diogu paper bat. Eta paper hortan agertuko da bertso baten hasiera. Eta auzo bakotxak idatzi beharko du bertso osua. Bale, orduan? Urbildu favorez onara zuen auzotako bertsolariak. Bueno, eta jakinen gainen puntuazioa nola duen, Azkilarria eta Osina eta Larreta berdinjuk daude 28 puntokin. Joku hontan erabakiko da, nok irauzko duen, klaro. Auzo bakotxari emanen dizugu papera, eta minuto pare bat izanen duzu bertso idazteko. Eta gero publikuri kantatu beharko duzue. Doinua hau da. Doinua hau da. La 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 la. Vale? Jo letrekin, Etorri favorez lehenbizi Goienburu. Torri Goienburu favorez. Hasi behar dugu. Lehenbiziko bertsoak Goienburu ikusko dugu ze idatzi duten. Ni botako dut gu jarri dugun gaia. Eta gero eurek iragarriko dute, eta zuen txalun arabera ikusko dugu puntuaz. A ber, isili favorez, Goienburuko aizia parte onkoa da. Auzotan azkarti zakurrata malda, gotian etzeko beti xetar espalda, Goienburu inoiz ez dakaltzen parranda.
Bueno, isili favorez, beko pixutan bertsoa hasi zen. Urteak pasa dira ta beti txapeldun, Entregatu garenkoz gau eta egun, taldean biltzen gara hainbat bizilagun, aurtengoan galtzaileak txapeldun hurrengu. Hurrengo taldea, goiko kaleko karrika. Bueno, hau zen, horren bertsoa. Azken egun hauetan astoak karrikan, berriz ateratzeko nago nirrikan, gazteak elkarri zirikan, etxera joateko ez du prisikan. Laroita zazpide ziberio. Hurrengoa, Osina eta Larreta. Bueno, hau zen hauen bertsoa. Moraleja auzoan ustezko aberatsak, Diruzagutan hartuta pobrearen martxak, ibeltik ezin kenduz zorraren urratxak, oiek ere iten dute akatsak. Laroita zazpide ziberio. Hurrengo zua, Azkilarria. Azkilarrekin berdinu dago Osina eta Larreta. Hau ez dakitek legala den, personale profesionalak hemen. Hau zen bertsoa. Aientxado Azkilarrian zer da putzu beltza, Gurea beti danik nolako sorpresa, auzo berena da naiz eman pereza, txaloa merezi du eta jeste kexa. Bueno, Laroita zortzide ziberio. Hurrengo zua, Aientxa. Bueno, isili favorez. Hau zen Aientxaren bertsoa. Aientxak ginen aldo gaurko
gintzi. Egiten ez zaigula antzi, arantzako bestatan gantzik ez dira untzi. Gaur ongia falduta, txapela haien txapiantzi. Isildu Florez, aiestarrak badute sorpresa bat prestatu gainera. Verso sorpresa. Haien txanderen ere bagenu bertsolaria artista. Bertsotan agitz abila bera, bene-benetan artista. Aixa egiten zuen bertsoa, bizi-bizi besti-plasta. Nafarroako txapeldun bera, Madariaga Batista. Gaureko zazpi dizimen dio. Bigarren bertsoa hortzen sartzen, Baina horrengoa bordalarria. A ver, isili Florez. Hau zen bordalarri bertsoa. Bola txikin errotak behar alditugu. Zaindu nahi ditugu goiko gaitze buru. Aizeak zera biari horixe helburu. Gu guztion indarrez gu lortuko dugu. Lauretan bedetzi dezimenio. Eta azken taldea, eguzkialdia. Bueno, hau azken bertsoa, isili Florez. Hau zen eguzkialdien bertsoa. Iguzkialdeko bestak aspaldi isilik. Besta egiteko segitzeko ez dugu dirurik. Aldere gure auzoa ez dago ez dirik. Gure guri ditu amaden bizirik.
postu, 22 puntokin, aientxe izan du da. Etorren usatzera, argazki horretzera. Txalba. Ahí está Martín Gardiño. Goiko eta Beko karrika. Txalo! Urrengoa, 22 puntokin. Urrengoa, 22 puntokin, eguzki handia. Txaloa! Bosgarren postura, 22 puntokin, Goieburu. Hirugarren postu, 21 puntokin, Bordalaria. Txalo! Bigarren postu, eta hori sari izan dute, etxe berrikordako 30 kilo asko, Osin eta Larreta, txalo!
azkenean, txapeldunak 24 ardagotila inurretuko biztan dituzte eta usain horretako 30 kilo aretzeatagi txaloa, azkilarere! Ikuste etortze arte, gurren urte arte, txalo bat! Etorri favorez, auzo guztietako partaiek argazkio eta